80 urte bete da, eta hain zuzen ere 80 urte bete diralako egin dugu erakusketa hau. Aberri eguna, 1994an ospatu zen Aberri eguna, Gasteizen ospatu zen, eta historian zehar egin den 3. Aberri eguna da. Lehenengoa Bilbon egin zen, 2. berriz Donostian eta 3. Gasteizen. Orduan, erakusketa honetan jasotzen da, hain zuzen ere, Gasteizko Aberri egunean egindako hainbat argazki eta hainbat irudi. Besteak beste ikus daiteke, Aberri eguna iragarriz egindako 3 kartel. 3 kartel ere ziren, txikituta daude, baina 3 kartel jairako degeginaz 3 dira Gasteiztarrak egindakoak. Eta gero, urratsez urrats egunak argitu ahala, autobusen etorrerak, automobilen etorrerak, bizikletak, trenak, jendetza azken batean Euskal Herriko puntu desberdinetatik Gasteiza etorritakoak. Eta gero handik aurrera egin zirenak. Besteak beste abesbatzak, dantzak, euskal kirolak, esan behar da, errebindikazio jai bat izan arren, ez zutela, garai hartan 34. urtean, ez zutela ekitaldi politikorik egiterik izan ere debekua jaso zuten. Kultura ospakizunetarako baimena bai, baina politikoetarako ez. Hemen beste une bat, Gasteizko zera da, Gutianako atarian, txapeldunariak datoz. Floridan txisturariek egindako kontzertua, Luis Aramu musikariaren zuzendaritzapea. Dantzariak dira Mendizorrozarako bidea. Mendizorrozarako bidea gaur egun Paseo de Cervantes edo agintzen da, beraz, zeatik, Pradotik, zera, Mendizorrozarako. Gogoan hartu behar da, Errepublika Garaian gaudela, baina Errepublika Garaiaren 2. aldian, hau da, bienio beltza edo 2 urteko beltza deitzen dan hortan. Aberri egunak, 34ko Aberri egunak, badu zentzu jakina. 34an beraz, hilabete batzuk lehenago, hauteskunde batzuk egin ziren, Madrideko gortetarako hauteskundeak, eta hor aukeratu zen aurreneko aldiz abertzale arabar bat, Francisco Javier Landaburu zuzen ere, orduan aukeratu zuten arabarrek diputatu gisa. Baina esan behar da ere bai, garai horretan autonomia estatutua ez Lizarrakoa, gero 33an gestorek edo egin zutena onartu zala erreferendumaren bidez, eta orduan zer ikusten da 34an. Arabar asko ez dagoela bat ere ados
euskal proiektu horrekin, hau da estatutuaren proiektu horrekin. Orduan, ikusiko dugu behin eta berriro aldarri bat, edo aberriguna horretan. Araba, Euskal Herria zurekin dago, Euskadi zurekin dago. Eta hori da, erakusketan ikusten dena.